Orduan ganera, beharren bere, zapatuetan bere behar egiten zan, eta ordu asko, eta... Esate bateko nire egin, ordu tegize zan, guri nire beste lan bide bat, baina euskaldunan zan, orduen, lan abiar zan, da, sartzen zan el cuarto. Zer zan hori? El cuarto. El cuarto zan, lan azan sortzi ordu, zei egun. Da, orduen zepaztan, bierra bier zanien, askok zartzen eban el cuarto. El cuarto beste ordu bide jau. Sortzi orduko cuarto. Orduan, amar ordu egiten, ben egunean? Askotan bai. Askotan bai. Ez hori bakarrik. Nire haitxe egazkoan da nahi, baina horietan bere txera paten zan, oporra bastan da, bere haitxen oporra zien zazpiegun urtien.